Astearteko tokiko gobernu batzarraren ondoren, Eneko Goiak alpatu zuen administrazioan gauzak ez direla ainazkar joaten. Baina gai hau ez da berria. Aurreikusten zen zerbait zen. Eta gure ustez, nahikoa denbora izan dute egoera larri honi erantzun xume bat emateko. Aipatu zuen ere Goi alkateak bilera ondo joan zela, eta harremanetan jarraitzen degula udal gobernuarekin. Gezur, gure ustez bilera etzen ondo joan. Izan ere, garbi geratu zitzaigun, hemen gelditu nahi duten migratzaileen egoera konpontzeko borondarterik ez dutela. Horren adierazgarrietako bat da, udal ordezkariek bileran izan zuten jarrera aldarkorra. Egoerari inolako irtenbiderik eman nahi ez, eta gaztetxea erasotzeaz gain, bertako kide garenak mespretxatu untuzten.